magikoan. Ideia bikaina. Ze polita! Zoragarria. Izugarri politak dira argiak. Ba, niretzat berriz aspergarri hutsa da. Denok ezagutzen dugun batek esaten duen lez, ikuskizun hau aho bete hortz zurrunkatzeko modukoa da. Hori ez da egia, Janet. Badakit zergatik ez duzun atsegin. Eskolako lagunek nire irtenaldia aukeratu zutelako eta ez zure magia saioa. Magiak gutxienez sorpresaren aukera dauka. Polita, zoragarria, zozoa esango nukenik. Zozoa? Bai, Phoebe, oso ongi ulertu duzu. Zera, nahi baduzue argiarekin magia egingo dizuet. Sor eta lor utziko zaituzten zerbait. Bale, Janet, egin gauza magikoren bat argiarekin. Baina oraintxe. Oraintxe? Nik zera... ezin dut ze hemen ez behintzat. Zergatik ez? Ba, zera... mamuaren gatik. Ze mamu? Mamu bat dago antzoki honetan, eta argiak itzale eta ilun geratzen denean, mamu irten egiten da, zuek harrapatzera. Egitan? Oso kontu polita, Janet, baina mamurik ez dago ez hemen eta ez inon mamuak ez dira existitzen. Ederra egin duzu, Kixa. Ez zenuen esan behar mamuak ez direla existitzen. Hori entzunda mamuak zutan jartzen dira. Egitan? Eta gauza, ikaragarriren bat, gertatzen bazaio norbaiti, antzoki honetan. Erru guztia, zurea da. Bat nator zurekin, Ralfi. Nahiago dut hemen argitan itxaron. Nik ere bai, naiz eta mamurik ez egon ez ditut atsegin. Non da andereño kizkurne? Autobusa parkinetik atera eta hemen biltzekotan geratu gara. Eta non da Arnold? Janetekin irten zela uste nuen, baina Janet ere ez dago hemen. Behar bada mamuak harrapatu ditu? Aski da, Kixa. Gainera, mamuak ez dira existitzen. Ez noski, argitu betarteak. Inork esan du argitu betartea? Andereño kizkurne! Nola egiten du hori? Ikuskizuna amaitu da, beraz etxera biatzeko garaia dugu. Denak kontent eta present? Ez, andereño, Arnold galdu eginda. Ezer ez dago galduta bila daiteke bitartean. Antzokian ote dago. Ez antzoki barrura ez, iluna dago. Ralfi, izeba albak beti esaten zuen lez, ilunarekin topo egin ezkero zer argi bat baino beto. Arnold, zure bilagoaz! Ei, bultzagabe! Barkatu. Nire irudipena da ala argi bat behar dugu. Ralfik arrazoi du. Ez dugu Arnold aurkituko argirik ez badaukagu bilatzeko. Eta argiturririk gabe, argirik ez, Phoebe. Nonbaitetik etortzen data. Horrela hobeto, andereño, baina hala ere, argi hori ez da nahiko Arnold aurkitzeko. Izeba albaren neba zen Osaba Edisonek esaten zuen lez, argirik gabe ezin ikusi. Argiturri bat bada ezena tokian, horrekin ikusiko dugu. Hori da argi harrigarria. Argi horri mamu argia esaten zaio. Mamu argia? Nire ikerketen arabera, itxaron argi gehiago behar dut. Horrela hobeto. Nire ikerketen arabera, antzokitik irteten den azken pertsonak, mamu argia pizten du beti. Mamuak usatzearen noski. Janetek arrazoi zuen mamu bat dago. Hobe dugu Arnoli autobusean itxarotea. Eta zerbait gertatzen bazaio zer, begira, leku hau izugarri handia da, non nahi egon liteke? Arnold, non zaude? Ale, begiratu bat emango dugu, behar bada ezin digu entzun eta... Zer da hori? Barkatu, neu izan naiz. Ilun betan ez zaitut ikusi. Hau ez dut bat ere atsegin. Itzul gaitezke arren autobusera? Ez izan beldurrik, Ralfi. Ez zaigu ezer gertatuko. Zer gertatu da? Ze izan da hori? Nork itzali du argia. Zer da
da hori? Ezinezkoa da. Mamuak harrapatu egin du. Janetek esan bezala. Bai, Janetek esan da bezalaxe. Arnold berriz desagertu da. Argiaren misterio zirraragarriak. Orain ikusten duzue? Eta orain ez. Ez noski, argirik gabe ezin gauzak ikusi, beraz desagertu egiten dira. Andereño, belarritakoak biztuko dituzu, mesedez? Eskerrik asko. Oh, ez horregatik, Isa. Ea ba, azter ditzagun gertakariak. Arnold azkeneko aldiz ikusi dugunean Janetekin zegoen. Bai? Bai! Eta Janet zutan zegoen eskarelako magia ikustera joan eta berak oso gustukoa du magia. Bai? Bai! Orduan hau dena Janetek asmatutako trikimailu bat da eta bere asmo bakarra gu ikaratzea da. Bai? Bai! Zer, niri arrazoizkoa iruditzen zait. Arrazoizkoa dirudi, baina ze itxura hartzen diozu. Iluna, argi gehiago behar dugu bazter ilun hoietan guztietan bilatuko badugu. Oso proposamen distiratsuak, Isa. Gora ipurdiak, muski! Zer da, hau? Gora goaz! Airera igotzen ari gara. Oso ongi autobusa! Hala, hau da autobus argia. Andereño, orain argiago dago, baina oraindik argi gehiago behar dugu bazterrinon guztiak miatzeko. Janet non nahiakon daiteke eta... Hori da pentsatzea hori. Argiago, bazterrak argiago. Sakatu, muski. Andereño, benetan nahi duzu gu horra sartzea? Beno, gau argitu eta laitzeko zer zeuen buruak argitzea baino hobeto. Zer diozu, horra salto egin eta argi bihurtuko. Naizela, baina zer egingo, non egingo? Proba egiteko garaia da. Ea ba, sartu saltxan eta murgildu argibideetan. Beno, beste aukerarik ez badago? Bikaina benetan. Horra argia! Izan duzun esperientzia argitu nahi duzu, Kixa? Ba, argi bihurtu naiz eta tximisteren parela baindu naiz bonbilan barrena eta onaino iritsi naiz. Baina orain ez zara argia, ez da, Kixa? Ez, Andereñok izkur neukitu arte bakarrik izan naiz argia. Zoragarria izan da. Hala, nire lehengo eskolan sekula ezkinen argi bihurtzen. Hala ere oso laburra izan da, segundo batez edo izan naiz argia. Ez da segundoaren milioiren batez ere. Gu ere bihur gaitezke argi? Itxuna zazue! Horrek esan nahi du baietz. Iufa! Iufa! Hau abia da! Monstruoaren ahora zuzenean. Argiak ez ditu itzulinguruak ematen, ez da? Oi! Horma jo espanu aurrera jarraituko nuen. Gure txanda! Bai! Orain gu! Iupa! Mutil argia naiz gero. Aizue, naiz eta argi iturri beretik ziztuan atera? Bakoitzak norabide desberdina hartu dugu. Eta arit osoan zabalduta amaitu dugu. Oso azalpen argigarria aurrak. Bonbiletako edo linternetako argiak edo kandeletakoak horixe bera egiten du. Argia egiten duten gauzetatik, lerro zuzenetan hedatzen da argia. Jarraitu bai adibide bikainak argitara ateratzen, baina bitartean auskalo mamuak zer egin dion Arnoli. Egia, zera egin behar dugu. Argia norabide batera zuzendu eta goikozoko ilun guztiak ongi argitu. Bestela ez dugu inoiz aurkituko. Nola baina? Saiatuko gara honekin? Bilatu zokoa izango da gaurko jokoa. Muski, erakutsi ezu nola egiten den. Primeran.
Hola! Muskiargiak ispiluarekin topo egin du. Itzuli eta zokori argitu du itzali baino lehen. Ez berriz ez! Zer da hau? Ene, kriseilu zahar bat. Honelako asko ikusia naiz, Shakespearen aktore izan nintzen garaian. Orduan, zu aktore. Argia nahi? Begira, metalezko estalki horri esker, argia ez da alde guztietara zabaltzen. Argiak metala jo eta norabide jakin batean bideratzen du, ispiluak muskiri egin dion bezala. Aizue, eta hau bera egingo bagenu autobuseko argiarekin? Egia, gauza biribil diztiratsuek argian norabide batean itzultzen badute, orduan... honek balioko digu. Carlos! Gu behar genuen kriseilu estalkigailua topatu duzu. Lengusu Newtoni utzi niola uste nuen. Pixka bat gorago. Hortxe, Gillo, orain nahi dugun lekura zuzen dezakegu argia. Inor badator nirekin? Dorozian? Dorozian? Non dago Dorozian? Eta non dago Tim? Eta non dago Muski? Non gaude? Ez dakit, ez dute zertxore ikusten. Zaude, mamu hau ezaguna egiten zait. Muski! Linterna bat, utziko pixka bat, Muski? Eskerrak. Ala, begira ze gauza politak. Sotoan egon behar dugu. Zer da hori? Zer? Zuaitz honen itzala besterik ez da. Argia lerro zuzenetan edatzen da, ezin du itzulingururik egin. Horregatik zuaitza argitzen dudanean, argiak topo egiten du berarekin eta ez da atzeko hormara iristen. Eta argiak beste zerbait jotzen baldin badu adibidez. Zer da hori? Muski! Argiak muskirekin egiten du topo, ez da hormaraino iristen, eta muskiren itzala agertzen da. Ikusten? Bai, ikusten dut, baina nahiago dut atea topatu. Arnold! Tim! Ba hemen ere ez daude. Andereño, leku guztietan bilatu dugu, baina ez dira inon agertzen. Behar bada mamuak harrapatu ditu. Phoebe, esan dizut mamurik ez dagoela. Ez? Orduan, zer da? Hori... Ene, bada. Arnolden mamutik ez da ezer gelditzen. Betaurrekoak bakarrik. Mamuak betaurrekoak? Egon pixka bat, Andereño, argituko duzu goialde hori? Bai, horixe, bere ala doa argia. Nola ez ba? Harrigarria, betaurrekoak asko zobeto eta garbiago ikusten dira argitan. Hori bai harrigarria. Argia piztean mamuak hobeto ikusi beharrean desagertu egiten dira. Aha, eta guri argi honek frogatu digu. Benetako gauzak garbiago ikusten baldin badira argiarekin, orduan autrikimailu bat da. Ze gertatu da? Ez da ezer, beste bombilla bat behar dugu. Zorionez beti izaten dut ordezko bat. Tim! Begira! Norbaitago aurrean. Ikusi egingo gaitu, itzali linterna bizkor. Oh ez, berak ere itzali egin du berea. Berriz piztuko dut linterna. Zuk egiten duzun guztia egiten du. Ai, ama! Geu garata. Egia da, ispilu bat da. Itzuli egiten duguk bidaltzen dugun argia. Ze izan da hori? Muskik irteera bat aurkitu du. Goazen. Berriz itzuli da Arnolden mamua. Inoiz baino handiagoa eta argiagoa. Hala ere, horrek ez du esan nahi mamua denik, ez da ikusten dugun tokian dagoenik ere. Baina hor dagota, begiratu besterik ez duzu. Alaxe da, Phoebe, baina argiturria hartu behar duzu kontuan. Hor dago koska, hor goian argi iturri bat dagoelako ikusten da. Baina zergatik ez dugu garbi ikusten. Ez dakit, baina argiaren trikimailua da, hori behintzat badakit, eta gora noa ea zerbait argitzen dudan. Nik beti esan dudan lez argia aurkitzeko argiari jarraitu.
ibilpideari eutsiz, iturrira iritsi. Nahi duzunean, Kixa? Banoa! Maldan bera! Ene, hauek ikasle argiak hauek. Arrazoi nuen, ez da Arnolen mamua. Arnolen islada da. Janet! Banengoen bani. Salto egin oin baten gainean. Berriro? Jope, Janet, nahikoa da, esandako guztia egin dut orain arte. Salto! Beno, baina azkeneko aldiz egingo dute, Janet! Ara zein den Janeten trikimailua. Arnol argitzen du. Argiak Arnolekin topo egin, eta gero ispilu zatiarekin topo egin, eta hortik gu begira gauden lekura doa. Ondorioz, Arnolen islada ikusten dugu eta ispiluaren atzean dagoena. Horregatik ematen zuen mamu bat. Oso trikimailu ona, Janet, baina ezin diozu Arnoli tratu hori eman lengusuak izan ala ez. Dakizuen on geunden, holtzaren azpian. Eta linterna hau aurkitu dugu. Beno, gutxienez ez zaituzte mamuak harrapatu. Arnolen berriri bai? Non dago Kixa? Mamua! Kixa? Lagundu! Egin beldurtuen itxura. Itxurak egin gabe ere? Andereño, mugi, irten egin behar dugu hemendik segituan. Zukala uste baduzu, Kixa? Autobusa egin egitekoa! Joan gaitezke, Arnold, ez dago inor. Ziur mamuak bakean utziko nahuela orain? Bai, ziur, baina agindu idazu inoiz ez diozula inori esango zer egin behar den mamuak usatzeko. Zer ba? Ez da luke jende guztiak jakin behar mamuak usatzen. Bai, baina... ez esan inori, aitu? Janet, zalantzan jartzen dut hemen mamurik badagoen ere. Arnold, egongo ez da ba mamua. Horrelako gauzekin nien naiz gezurretan ibiltzen. Ez alduzu ba amaitu, Janet, nork itzali du argia? Behar bada mamua izan da, baina ez larritu. Berehala konponduko dut hau. Gabon pasa, mamutxo, noizbait ikusiko dugu elkar. Janet, mamua... Arnold, zeure burua menperatu behar duzu. Janet! Ez diozu esan Arnoli! Egia zertaz, Janet? Zertaz ez, trikimailu bat besterik ez da izan. Trikimailuak truk egin du, Janet! Aizu, ez dakit nor zaren, baina nauzu konbentzituko. Mamuak eta horrelako gauzak ez daude. Barkatu, Arnold, nik nuen... Arnold? Non zaude? Arnold nirekin dago, Janet, eta argirik ez dagoen ez urrengoa zu. Lagundu! Mamua nire atzetik dator! Andereño kizkurne! Janet, non sartu zarete zuen bila ibili dira aur guztiak? Arnold antzoki barruan geratu da. Mamuak harrapatu egin du. Zein mamuk? Arnold? Venga, Janet. Jende guztiak daki mamuak eta horrelako gauzak ez daudela. Badaude. Badakit lehen adarra jotzen ibili naizela, baina neure begiekin ikusi dut bat. Txuria zen eta oso itxusia, eta... Bazuen, honen antzik? Kixa, ziria sartu didazu. Ez kexatu, Janet, aurren azuk sartu didazutan niri. Gainera, zure trikimailu bera erabili dugu, eta argiaz ikasi duguna erakutsi dizugu. Zuri esker jakin izan dugu argia benetan nola dabilen. Txalo handi bat, Janet, ikuskizun aparta argiei buruz eskaini diguzuna. Egia, argia primerakoa da. Lerro zuzenean edatzeaz gain. Argi
argia itzularazi egin daiteke eta nahi duzun lekuran zuzendu gero. Eta gainera, inor ez dagoen lekuan norbait dagoela sinestarazteko erabil daiteke. Orduan, beno, zer diozue, zuen denak baino argiagoa naizela? Nik zera esango nuke, ondoan zaitu dela, ez dago aspertzeko astirik. Ene lengusin maitea, guazen etxera. Nik beti esan dudan lez, ez dago zertan argia izan behar nabarmentzeko. Baina argia ikasi baldin baduzu, orduan dirdirrera egingo duzu. Andere jokizkurne! Autobus magikoa, mesedez. Autobus magikoa? Autobus magikoa! Autobus magikoa! Autobus magikoa! Autobus magikoa? Autobus magikoa! Autobus magikoa! Mesedez, erantzun autobus magikoa! Muski, gaurko saioaz iruzkin deigarriak jaso beharko genituzke. Autobus magikoa, ekoizlea naiz. Iepa, ikusi dut argiari buruzko saioa eta zerbait esan nahi dut. Zirraragarria izan da, ezta? Bai, baina nik inoiz ez dut ikusi argizki bat haurrak argi bihurtzean bezala alde batetik bestera joaten. Arrazoi duzu. Argia oso azkar mugitzen da, eta ez dirutit denbora behar duenik batetik bestela joateko. Beraz, aurren abiadura motelduz argiak zer egiten duen ikusi dugu. Orain bai ulertzen dut, aio? Agor. Bueno, ez da hilarria izan, Muski. Muski? Zer zabiltza, Muski? Autobus magikoa, kaixo, bai? Aizu, Janetek nondik atera du argiaren trikimailu politori? Aztien trikimailu zahar bat da, mamu mina du izena. Zer horrek ere egin dezakezu? Nik? Nola? Aurrena hartu kartoizko kaxa bat, eta beltzez margotu barrualdea. Orduan, albo batean egin leiho ertain bat barrukoa ikusteko. Gero, egintzazu plastikozko leiho bat. Edo kartoizko leiho bati plastiko bat itxatxi. Eta jarri kaxa barruan okerka. Hartu zeure mamu irudia. Jarri kaxaren behealdean. Eta orduan, itxi kaxa. Ederki, orain, goialdean egin kaxari beste zulo bat. Linternaren argiak mamu irudia argitu dezan, eta ez kaxaren azealdea. Piztu argia. Irudiaren islada ikusiko duzu plastikoan, eta mamua agertuko zaizu kaxaren azealdean. Itzali argia. Eta zure mamu lardena desagertu egingo da argirik ez dagoelako isladatzeko. Baina kontuan izan, zenbat eta itxura hobea mamuak, hobea trikimailua. Badakit zein aukeratu mamutarako. Muski! Bai, Muski aukeratu.